Toki ilunetara garamatzate azken aldiko garaiek. Ziurgabetasunera, babesik ezera, eskasiara, bizitza geroz eta prekarioagoak izatera azken finean. Lehen gaien garestitzeak, lan eta bizi baldintza eskasek eta segurtasun sarerik ezak denon bizitzak kaskartu ditu eta are gehiago lehendik ere kaskarrak zirenenak. Dagoeneko, 3 dira 2023an kale egoeran egotearen ondorioz hil diren herritarrak. Lehena Boluetan, bigarrena Hendaian eta azkena aste honetan Iruñean. Eustatek 2022an datu adierazgarriak atera zituen kale egoeran dagoen jende kopuruari dagokionez. 2012tik Bizkaian 170,9 igo da etxegabeen kopurua. Araban 122,3 eta Gipuzkoan 180,4. Espainiako Estatistika Institutuaren arabera, Nafarroan gorakada 182,7 izan da, eta Lapurdi kostaldean etxegabeen kopuruak 250 pertsonaren langa gainditzeaz gain, gero eta gehiago dira eguneroko harrera guneetara jotzen dutenak laguntza bila. Kaleko egoeran dagoen jendearen artean, emakumeen, gazteen eta migratuen kopuruak egin du gora batez ere azken urteetan. Badira oinarrizko eskubide batzuk edozein bizitza duinen oinarrian daudenak, eta kale egoeran dagoen jendeari sistematikoki urratzen zaizkionak. Errolda izatea, enplegu bat lortu ahal izatea, etxe bizitza izatea, osasun arreta publikoa, doakoa eta kalitatezkoa, larruazalaren koloreagatik diskriminatua ez izatea, heziketa jasotzea eta noski, elikadura osasuntsu eta orekatu bat izatea. Kaixo, Amaia naiz, eta parte hartu dut kaleko afari solidarioetan, KAS deitzen dena. Egiako kaleko afari solidarioetan hartzen parte. Egian orain dela 2 urte edo hasi ginen, hori baino lehenago Aldezarrean Konstituzio plazan hasi ziren. Momentu baten ikusi zen pandemia ondoren beharra zegoela kale egoeran dagoen jendeak ez deukala nora jo, egunero afari bero bat jatea, hain oinarrizkoa den janari bero bat guztiontzako, denak afaltzen dugu edo jaten dugu egunean behin baino gehiago eta bat zegoen jendea ez deukana behar hori asetua. Orduan hortan hasi ginen eta orduan egunero etxegabeko jendeari afaria ematen dugu. Oraintxe bertan afariak emango ditugu Donosti mailan 120-130 pertsonari, 150 ere askotan igotzen da, esan nahet bajutik jota. Egian 70 pertsona ingururi ematen diogu, Konstin beste 50, 60, hortik mugitzen da, eta Amaran ere hasieran gutxiagorekin hasi zen, baina orain ere 20-30 ingurura. Orduan, hau betikoa da, egunaren arabera asko aldatzen da, euria egiten duen egunak, euria egiten ez duen egunak, jendeak kale egoeran egon da, agian asko desplazatu behar bali madere zaila da gu gauden lekutara etortzean, ez da Donosti mailan izan, gozaltzeko Donostiko punta batera, kurtsoa Donostiko beste puntan, dutxa Donostiko beste puntan, batzutan beraien egoera ere zaila delako askoten, ez dugu beti kopuru berin bat, beste aldere asko agian etorri egiten dira, joan egiten dira, beti agor fluktuatzen doan, edo batzuk lortzen dute beste pixu bat edo, esanet, batzuk ere ona da batean ez ikustea afaritan. Gu antolatzeko modua da WhatsApp talde bat, bertan plantilla dago, nork sukaldatuko du, nor jungo da repartora, nor egongo da hemen atzan ikusten den bezala poltsak egin eta janaria poltsetan sartzen. Egia da, KASaren barruan 3 lekutan ematen dela afaria, Konstituzio plazan, Egian eta Amaran. Talde bakoitzak bere WhatsApp taldea dauka edo bere antolakuntza dauka. Konstituzioan adibidez ez duzte poltsak egiten, bertan ematen diete janaria zuzenean. Egian, antolakuntzaren aldetik eta poltsetan jartzen dugu dena eta poltsak ematen ditugu erreparto lekura edo banaketa lekura eta bertan bakoitzari poltsa bat ematen diogu. Ere baita, nora jende asko gauden, jende bakoitza ezberdina jende bakoitzak aukera ezberdina dauzkan laguntzeko da, bakoitzak ematen du laguntza oso ezberdina izan daiteke, batzuk agian ezin dute sukaldatu, denboragatik, diruagatik, orduan etortzen dira onera eta laguntza ematen dute prestaketan eta bertara banaketan. Batzuk ez dira banaketara jugaten eta pasatzen dugu guztia sukaldatzen azkenean pertsona askorentzat sukaldatzeak ere egun oso batera ematen dizulako.
Orduan, pertsona bakoitzaren laguntza honen aurrean bere mugen arabera edo bere alduenaren arabera da. Gero ere badauzkagu, badago jendea, edo dirua ematen duna, ez da gehiengoa, eta egia da askotan ibiltzen gerala eskas edo azkenean bakoitzak bere patrikatik jartzen dugula. Ogia adibidez, afarietarako okindegi batzuk ematen digute, bi okindegik, orduan hortan ere behintzat gastatzen dugu guk gure poltsikotik jarri behar duguna ogiarekin. Eta fruta edo egunero eramaten da poltsan janaria fruta zati batekin edo postre jogurra edo zerekin, eta ogi zati bat jogurra, eta hori ere errepartora etortzen direnak normalean beraiek erosten dute, beraien poltsikotik. Hori, hasieran jendeak ere agian sukaldatzeko esaten zuen, benga, sukaldatukoet, karo, denbora aurrera da enean, edo zeinek ezin dio aurre egin egunero sukaldatzeko erosi behar den janari guztiari eta bar, orduan beti hor gaude, agian ez dakitze erakundeek ematen digu, makarriak ematen dizkigu, eskerrik asko, dena hartu, dena ongi etorri, bazkau gere, igual, fruta denda honek egiten du askoz merkeago, edo arategi honek, holako laguntzeak edo sareak badazkagu, orduan, baina hortik jotzen denbora guztian, azkenean gure poltsikoetarako ez da inbesteko minu izateko. Soy Muad, tengo 21 años, soy de Marruecos. Soy Marzo, tengo 22 años, soy de Marruecos. Nosotros has venido ahí en País Vasco, no sabemos dónde voy para comer, me las conozco ahí, eso es racismo. Mucho tiempo llevamos ahí, comemos en Esticina, pero luego cuando nosotros ahora tenemos casa donde cocinar, empezamos a ayudar, como amigos de antes. Porque nosotros antes también me has visto a nuestros amigos, me hacer estas cosas, nosotros me gusta, porque nosotros ahora tenemos donde cocinar, donde comer. Me has conocido gente no tiene donde dormir, no tiene donde comer, por eso nosotros veo aquí para ayudar. Porque ellos también tienen su trabajo, cada uno tiene su trabajo, porque ellos también son voluntarios. ¿Me entiendes? Por eso nosotros fue aquí para ayudar. Egia da, kale egoeran entzutearekin bakarrik pareta bat jartzen dugu, ez? Esaten dugu, zu hor eta ni hemen, pixkat beldur hori sumatzen da gizartean, jendearengan. Nik ere azkenean, orain dela 2 urte arte ez neukan harremanik agian egoera hontan zegoen jendearekin. Eta azkenean leku guztietan bezala denetari dago, baina afarietan eina handi batean momentu askotan joten gera, afari ematen dugu eta eskerrona ematen digute, oso jende polita eta aurkitzen duzu, eta nik uste egia da gizarteak behin ikusi arte, ez ezagunari beti beldurra diogu. Eta egoera honetan dagoen jendeari are gehiago. Agian ez dugulako ulertzen, ez dugulako bizi izan, ez dugulako orduan ez ezaguna den orori beldurra diogun enean, honi ere. Ni hemen hasi nintzενetikan pila bat ikasiet eta pila bat beste mundu bat irik izait, ez azkenean. Gauza berri bat egiten duzu gehienetan, mundu berri bat ikusiko duzu, beste realitate batzuk ikusiko dituzu, beste realitateak ikusten ditugu nenean ere ikasten dugu, eta ezagutza ematen dugu horrek. Orduan, nik egia esan jende asko lagunak ere ekarri ditut, eta dena, eta zer esango, nik hemen egon da, orduan. Guk hasieratik talde hau sortu zenean eta bizilagun taldea honek erabaki zuenean honen aurrean guatzen etxegako jendeari afarik ematea, beti esan dugu ez dela gure lan, guk hau ez dugu egin nahi. Guk ez genuke eman beharko egunero afaltzen etxegako jendeari, beste modu buren batean egon beharko zen arazo hau bideratua. Ezin dagoen horrelako arazo bat, janari bero bat ematearen bezalakoa voluntario eta bizilagun batzuen esku. Orduan hori da gure aldarria, gure esaten duguna. Esan bezala, geroz eta pertsona gehiago dago kale egoeran. Eta etxebizitza alokairua eskuratzeko orduan, arazo larriak izaten ditu jende arrazializatuak.
Espainiar estatuko berdintasun ministeritzak plazaratutako txosten batean islatu den bezala, Ijitoek, arabiarrek, amazigek, magrebiarrek eta oro har afrikar zein afrikarren seme-alabek adierazi dute, higiezinen erabilera txarraren presuntzioa izan dela diskriminaziorako arrazoi nagusia. Horren aurrean, instituzioek hartzen dituzten erabakiek eragin zuzena dute kalean daudenen bizitzetan. Donostiako udalak aurten negu bete-betean hotz handietako La Sirena aterpetxea kale egoeran daudenentzat itxi izanak iskanbila sortu du hirian, eta are gehiago larrialdi egoera baten atarian eraikina erabiltzeko lehentasuna turistei eman izanak. Instituzioen gabeziek egoera horietan dauden pertsonen bizitzak arriskuan jartzen dituzte behin eta berriz. Urgentziazko egoera horien aurrean, ordea, badaude elkartasunez jokatu eta erantzuteko erabakia hartu duten herritarrak. Horren adierazle dira, gaur egun izan ditugun Donostiako kaleko afari solidarioetako lagunak.